Bueno, egun on, arratsalde on, gabon, dena delakoa, hemen gu ikustera etorri dena, pues baki beti konbidatua eta ongi etorria dela. Hori da. Kaixo berriz ere, Jone Markuleta. Eskerrik asko, arratsalde on zuri ere, edo egunon, edo gabon esan duzu moduan. Ja, ez dakigu ez da noiz bizi garen. Ondo bai, gogotsu. Gure bigarren atalerako. Hori da, bigarren atala. Primeran. Eta lehenengoan pixka bat testu ingurua eta kokapena esarri badugu, bigarrenean ja heldu da materian sartzeko momentua, ezta? Eta sartu beharko gara, izan ere, ikasten ari garena divertigarria egiten duten hainbat gauzetara. Vale. Eta horretarako, noski, ez da leku hobeagorik ekosistema baino. Baina gaur, gainera, sorpresatxo batekin gatoz. Ez gaude bakarrik. Ez gaude bakarrik, eta, ondo gonbidatu bai. Gonbidatu onak ditugu gure saiorako. Bai. Gure graduko ikasleak momentu hontan diren bi pertsona oso saltzero eta oso gogotsu eta oso dinamiko. Hori da. Ekarri ditugu. Orduan, besterik gabe, zuek guztiokin, Ane Urresti eta Iker Mateo. Txalo bero bat! Kaixo bikote! Kaixo! Zelan? Ondo, Urduri. Bueno, gerturatu mikrofonora zatik. Bai. Hori da. Ez ditugu arazoak izan nahi. Lasai, eroso. Orduan, aurkeztu pixka bat zeuen burua, mesedez? Bueno, ni Iker naiz, eta, justo oaintxe bertan graduko bigarren mailan gaude, eta Donostiarra. Ni Mutrikuarra, Ane, eta hori bigarren mailan eta oso gustora. Bueno, primeran. Ez dakit oso objektiboak izango dian, zetik danok oso gustora gauz graduakin, baina... Bai. Berbaiteko ondion, A ber, hemen berba egiteko preste egongo garena, nortzuk izango gara, gustoak ibili garenak. Esan nahi dute, gustora zeusenak jundia ja da, orduan. Bai, hori behola da. Bueno, zer, bigarren partera ingo salto Julen, asko luzatu harik? Nik uste gure lehenengo atala, pizka bat luze geratu zala orduan, besteik gabe, hasiko gara, gaurko gaiai buruz hitz egiten. Zer ekarri diguzu, Jone? Bueno, gaurko gaixa izango da zuen jakiteko Ikerretan eta Julen. Gure gaurko gaixa izango da ikasle bizitza. Ikasle bizitza, unibertsitate kanpoan, unibertsitate barruan, zer giro dauen, nola funtzionaiken dauen ikasliok nola funtzionaiken duen hemen, ze bizitza iken duen aretxabaletan, aretxabaletatik gertu, noiz urten den gana juerga, nola gatozen unibertsitateera, nola ez gatozen, eta apur bat horren inguruan berba ingu. Horretarako, ez dakiz epentzek esatzuen lehenengo gaixa, ondo, ez? Oso gai ona gaina... Saltxero. Bai, usted oso ondo identifikatu egun gaixa dela, eta asko da kaulaizketan etxeko horrein txike. Ze tela. Vale. Bigarren mailan dauz, eta ja hitz egin dut, como si hubiesen vivido la Biblia, Orduan. Emateu ezetz, baina 2 urte luze izan dira eta gauza asko pasau dira 2 urtetan, Bai, egisa gure bigarren mailan nahikoa pasauta eukik gebela, zetik pori pandemia bat justu toka usiak. Bai, baina horregatik esango nuke ez dakit gauza asko edo gauza gutxi pasatu zizkigun. Bueno, beste era batera, Julen. Gauzak beste era batera, eta guk seguramente harremanak beste modu batera garatu du. Horrelatea gara. Bai, nik uste berandu eta dana garatu gebela, hori pandemia baten jauzekin jolako justo gure lehenengo mailan, baina guazen ikustera eta guazen komenteikera. Horretarako, gure lehenengo atalarako izena 3 kontzeptuen maila. Wow. Zata mendiak bezala, tontorrak bezala, baina hemen erregeak biharrian, kontzeptuak dira. Hori da, 3 kontzeptuen maila, eta 3 kontzeptu honek, botako kontzeptua, azalduko apur bat kontzeptua, eta ia zuek zer dako zen horreri buruz esateko, edo zer dakun hori komentaiteko apur bat, ikusten da bienari edo entzuten da bienari, gure unibertsitatea beste modu batera aurkezketako. Orduan, lehenengo kontzeptua da talde giroa. Netako zati da garrantzitsua talde giroa. Hostia, Jone, meloi batekin hasi za. Bai, meloi handi batekin. Zati da garrantzitsua netako talde giroa, eta nire ustez zatik definiken dut talde giroa gure unibertsitate honek, edo, zatik dan bere oinarritako bat, ez? Badakigu, aurreko atalen azalduko ben moura, Julenek ondo azaldu eben, guk modulo kalan ikendula, eta orduan talde kalan ikendula. Hau da, ikaste prozesuan, beti, taldeka lan ikendu, taldeka ikendu proiektuak, eta orduan badau horrelako taldiak sortzeko edo, ez? Nik uste dut beste unibertsitateanetan bebaita egongo dan tendentzia bat, iteko zuk zure taldetxua, baina gero,
zeharka, baita ikin duzu beste talde asko, zatik lanerako nazketan zara kurso guztiko jentean ekin orduan. Bueno, talde guran ustez kontzeptu importantia da. Jo, galde bat daukat, zue bai. hirurontzat. Zenbat, goratzen duzu zenbat taldetan egon zaeten orain arte? Bueno, Graban WhatsAppeko grupuak, dakot, hainbeste egon ezen taldiak beste. Osea, gure desatia, aukiko, bai, Nik batzuki- nik borra betxe ditut. Bat bez? Ezin dut euki hor. Nola ez? Ezin dut, osea, etxe Bai, taldia. Hau, etxien gogoratzeko. Ez ezin dut. Gordetze ditu. Osea, Diogenes Bai, virtual. bueno, Gordetze ditu torrazpia, venga. Ni gordeko Bai, nik banoan. dakot igual, podcasta lehenengo maila. Dakot gordeta Bai. WhatsAppian. Anik. Eta gaina, Ni junetxe nahi, ezin dut. oso ezin dut originalak aguantu. gaenez, beti jartzen diogu izen berberak talde guztiei, eta orduan dakazu podcast kaekin, podcast 2.0. maiuskuletan, Bai, hori da, edo dut osea, talde lana. talde lana. Jakitera ze talde lana. bai. Neu dakat Ze- hiru talde itzen dienak, no sabemos poner nombres. Bueno. Así. Orduan... Nire guzti esat, izen originalak ipintzia hau behitza perfilo, zeo eukitziak. Ezin Bai, dut, nire ezken bat- Bai, perfila bai, Ni indispensablia. ezin talde baten izketan WhatsAppian eta ikusi ez dakala perfilik, ez dakala, ez que no me da vida. Osa, Ja. tristuri emateit. Bai. Ez? Segun zerbait, osea, balin bada unibertsitateko lan bat, ola, astebeteko zerbait, eneta zen pentsatzen perfila. Ke ba, ni bai nire lehenko emoticonak, gauzea, berze alde bu ipini. Gaina, Ja, nik ez. mitiko eose ipintzezula, baina zeose ipini, ez? Ni uste dut mikroari pizkat gehiago itzein berri diozula. Ai, bai, ez que junetxe zatzu bide, emoziona betxe nahi. Baina, bueno, total, zenbat talde sortuko zian guk laugarren mailan gauz, zuek bigarren zuzei, baina eski igual ja, egun zara, Nik uste, Jone, zuta biok hogei bat izan ditugu, eh? Hogei Bai, lan, bai, ziur hogei asko. talde. Batzuk igual errepikakorrak, baina... Bai. Bueno, eta hori da, talde girontatik aproba guran hemen ekartia, zelako, talde lanak itean zelako, zelako taldiak sortzen dian batzutan, ez? Batzutan dauz talde batzuk super guai. Hor dau meloia. En plan de, buah, kriston lana enbiu. Gero igual lana mierda bada, baina zuk super rondo pasau dozu, telebista programa hori iten, no seke, bueno, eta gero beste batzu dauz, talderan batzuk esaten duzula, hau ez da unondiko batu, gure taldia, bat ez dator, bestia ez dakizer, bueno, orduan, ze esperientzia guai eukidu zuek taldelan baten, esango ze baina, ni talderan hau gogoraketan dut kariño pila batekin, eta talderan hau gogoraketan dut, berriz behin baldin banemen, seguramente beste esosketa ingo nemen beste talde baten tokaiteko edo. Jo, niri holako pila bat. Osa, niri tokatu dizkit batzuk igual oso onak, eta benetan disfrutatutela pila bat, eta bestetan bukatutela ian askatuta. Osa, benetan, taldeko, importante eruditzen zaidez, talde hon bat eukitza feelingaina, baina batzutan da desastre. Osa, ez dago komunikazioa gure artean, o bat ez dator bileretara, beste ez dator klasera, eta batzutan da katxonde bat. Eta Zer? gogoraketan duzu modulo bat taldelan on batena? Kontu ezeke holako esperientzia bat edo... Ba, nik uste, bigarren mailan, justo lehenengo modura, egin genula telebista programa, hola, informazioa. Hori Bai. beti oso polita. Hori da oso polita. Eta benetat gozean talde bat zela superlangilea, baina gero beste modulo batean, ez esango izena, ez pare? Desastre. Osea, desastre. Baina, bueno, bastante txoko nindugu plana. Nik esan beharra Bai, dakat, nik ustet, asko aldo dela lehengo maiatik bigarrenea, zer lehengo kuan izan zen, hori gozen, 50 ginean, eta erdita erdi gozen. Orduan, asko igartzen zen talde berdinak ziala, eta jau ginean bigarren maila, danoin aztau ziguten, eta hor argi ikuste zen taldiak egin da zozela, eta ez ziala mugitzen, eta guain dio jendia ez dana mugitzen taldetatik. Baina nik uste lagundu digutela sosketak eta etxia, eta asko igartzen dela bai gozela naztatzen eta talde desberdinak eukitzen. Jo, Bai, justu, zatik, bai. hortik bota barnun eria, izan ere nik uste, oberenak izan dira sosketa bi esatea dienak, eta sorpresa pizka kutsu bate izan dutenak. Porque, a ber, erraza da, ez da? Osea, identifikatzea noekin egiten duzun oberen lan, baina, ez dakit, hain gutxi izan da, neu batez be lehenengo maila bukaeran COVID eta hori dela eta gutxi, baina bigarren mailan eta nabaitzen nun, gutxi ezaguten ditula nire klasekideak zeukaten lan egiteko modua, eta zentzu hortan pizka bat danetatik pasatzia izan da formula jakiteko. Bai, eta nik uste dut, garrantzitsua dela persona moduan eta ikasle moduan eta etorkizuneko langile moduan jakitea jente batekin lana egiten, jente batekin lana egiten, eta beste batzukin ez jakiten lana egiten, ez? Da, egoera horrek be, etorkizunerako izango diala, zehose erakutzeko dutzuena. Bueno, gente, a ber, asko luzatu barik, bigarren kontzeptura ingo salto. Bigarren kontzeptua da oso garrantzitsua guretako, kafea.
Niretako oso importantia. Hemen manifestu bat egin behar dugu. Bai, ez daku kafetegirik unibertsitatean. Hori da. Ja, Bueno, eta dauana, zer da hori? Zer da hori? Kafe makina, porque Bai. kafetegia badaukagu eta bedarreta hemen pedestal batean dakagu. Bai, hori Ah. Bai, esalduko, baina- hori esalduko. Unibertsitate honetan ez dau kafetegirik komontal, ez daku kafetegisa, eskoriatzen badakoi. Bueno, ez da ze pasaiken, baina aretxaboletan ez daku, baina ze pasaiken da, dakula hemendik 100 metrotara taberna bat marabillosua, Bai. gora marijo, Da. eta iken dagoela pintxo batzuk diala, genialak orduan, eta gero dako hemen, kafe makina bat, eta bi makina Espendedora. espendedora, ba bueno, librau aldotzuela momentu baten, baina bueno, orduan kafea, ze momentu politia kafea, zue, zeratzen dozta zue. Ni, eske kafea, eske zinei, bueno, kafia, azteko txokolatia. Nik nahi mila bider txokolatia, baina eske ez dagoen ezin txokolateik. Txokolatia? Txokolatia. Hori ez da Mila oso bider ikusentzunezkoa zure partetik. Ostra, hori gure kurtzuari gartzen da, Txokolatia espadot Ramon. Ramon. Bueno, zuenian ez. Gurian espadot txokolateik ja jendiak ez tegu hartzen izez. Nik ja dakat segundo planto, kafesnia o kaputxinua. Baina ze juten da negarrez jolastokira. Bai, Ez da bai, txokolate. dia desastre. Batzuk aberatzen dira. Jende asko, ez da txokolatia joder, taipini makinan. Eta hor sartu barko ginateke kolakao edo neskuik, edo ja hori beste momentu Hori igual baterako. beste momenturako, hemen ez da ez txokolate ez neskuik. Bada gure kolaboratzaile bat irati, aurreko kapitulan gozela dagoela Choco Bones kartian oso alde. Choco Bai. Bones da, ezta? Ez que estos. Bai, orain Eta, palma oliorik abekuak. Ez da, Ez dira inoiz egon. Ez die egon, hemen. Ez. Choco Bonesak ez diago. Ez. Ez residentzien barkatu. Ai, ez que rezi. Beste gai bat hori. Pakai galujo. Hori, Choco Bonesak, orduan, baitu, gauz apunto manifestu bat hilen azteko hemen, gure saiotan Choco Bonesak ekarteko. Musu bat irati. Bai, hori da. Eta, bueno, kafe makina pintxua jatera, orduan niri bentzet taperrakin etorri behar izan izen askotan prisaka, eta taperra aztuten nien etxian, edo ez dutenian bazkaileko denporarik euki, gauzatetik eta beste batetik, kafia bedarretako izan da. Gainea hori, nik uste bedarretak jokatzen dauen papera dela indispensablia unibertsitate honetan. Ez que bedarreta gabe esan izango ize hau. Ez que nik Ez. zenbat eta zenbat bazkai pasadeten hemen, zenbat ordu pasadeten hemen, eta danak bedarretako pintxuakin indete. Bai. Danak. Ja. Osea, nik behar dugu hemen zer. Bihar da. Ez que bai. Ez que kafeteri bat zer. Bueno, igual resulta ona ekarten dutela kafetegi bat, eta gero dana da bedarreta baino garestiagoa. Ez, orduan jareteko bedarreta, oza, Hortako- gu bedarretara fango gara nintzen. Geraketa esaten denpuran bedarretara fango naiz. Bale, zuek, eta hurrengo kontzeptua da, hau beste meloia handi bat, eta jente asko ez da buena, oza, jente asko gura buena berbaitan oneri buruz, baina bueno, da garraioa aretxabaletara. Bueno. Wow. Claro, lehene, Lurra azteko. Zeuek unibertsitatera nondik zatozte? Ni arrasatetik. Eta ni aretxabaletatik, baina aretxabaletako beste puntatik. Vale, bueno. Hori nahiko posizio esate- privilegiatua da. esan Ez, nahi ez, dut. baina esateko da 10 minutu diala, 10 minutu oinez junde Eta- etorri, eta- goizeko Eta sortzitzerditan. eta 15 ziurrenik. Bai, 15. Baina azkarre nik ero, beti presak ibiltzen nahi 10 etxet erdiko horrika, baina eske luzietzen da, Hotza, bueno, gero ia berua dagoenean, horrible, baina... Esa txaketiak eta gero bueltaik izanean txaketia. Txaketia Bai, hemen, eske- erdiko horrika, etxe eske- arte aia bizerditxan... Bakizu zein dan arazo Horriblia nagusia. da. Aretxabaleta lerro bat dala. Bai. Orduan, asko nabaitzen da punta batetik bestea junbazainean, eta super luzia egiten da. Osea, Bai, oza, unisa puntu baten eta baldimakazu etxia beste puntan, hori bai, pisu hartu ezkeo, aretxabaletan, izatia unibertsitate aurrian. Bai, bedarretatik gertu eta unibertsitatetik Gertu, bai, ze beste. neu, bebai, pisua katamen, eta beste puntan dago, polikiroldegi alboan, eta niri asko gustatzen zaite beste puntan egotia, ez unibertsitatera etorri behar nahi zeinean, baizik eta beste dana egin behar dudanean. Zik eta da, como, bueno, oin, nire 15 minutuak emon behar ditut etxea, lasa ikusten dut herriko bizitza, batzutan, beste batzutan utzik dago. Baina, ez dakit bere kutsua dauka, neure kexa autobusa da duda gabe. Bai. Eskertu za desastre. Osea, benetan ni Zu aurrekoan. erresidentzian biziza... Ez, zain pixuan. Ah, Osea, vale, lehenengo urtean pixuan. erresidentzian eta gero pixuan. Baina eske gogatzen naiz egun batean, genekala grabaketa bat ustez joan barginala ordiziara, hartu nuna, egonitzan autobusa itxetzen igual 40 minutu. Osea, desastre. eta nik esaten Baina, dut. eske, justo gaur goizian nire pizukideak inizketan, ze jumbiar ginen arrasatea, eta berdina izango da aretxabaleta jatzen. Orduta gixak aldeu aldau? Osa, aldeu ipini realistak, aktualizau. Eske, 5 minutu behan du bakizua jauko dela, orduan aktualizau.
Ja, Eske, bai, ez jarri beti puntuarekin zain, jarri eta bosta zain, egin nola. bai, Hori da. eske hori da. Gastatuta. Batzutan hori da juego peligroso, Zeu irten zeinke, zeu etzetik pentsate, zeuru 5 minutu Bai, berandu eta jauko gero dela, toma. eta gero, egun horretan, puntuala jatuko zaizu. Bai, bai, holaxe da. Eta horrela jarrita zaun. Olako intuizio raro da dako, autobusan dako zatutela. Oin urten minaiz etxetik. Urten minaiz zatik. Ez baldin nintzen momentu horretan urteten, enintzen nahi. Ez Goniko lako intuizio raro. Zesa, Suerte. Spiderman. Bai, egot. Ez Hori da. egizati, baina... bai, baina, bueno, nik uste dut, diferentzia asko igartzen dela, ia zauzen lehenengo maietan, edo zauzen laugarren mailan, hirugarren mailan, edo ja bigarren mailan moura. Zatik, lehenengo maila zauz galduta, lehenengo hilabetetan, Bai. hartzen duzu bi autobus, nire bentzat oinatetik bi autobus hartzen geben Hori hori da. egiteko, eta zan odisea bat, gero ja konturatu ginen, hirugarren mailan uzela oinatiko batzu, teurek inel ginela torri, eta ez dakize, bakize, eta holako kontaktuak ginen ez dezela, eta gero nire uste dut hirugarren mailan eta laugarren mailan, zatozela, beste kotxeko karnetatara. Hori da, normalian bai kontziten da Hori jendia, hori asko da. gidatzeko baimena teaten dauela, eta bapatean badana betetzen da kotxez, eta nokera olako burgesak kotxean etorten, baina... Horixa. Baina gora garraioa publikoa, erabili. Bai, noski, osea, Gure- neure aldarrikapena da, mesedez, debagoiena, hobeto komunikatu garraio publikoekin, osea, garraio publikoa desente izan dadin, besteik ez. Kamiointzako errastasunak baldin badauz, autobusaintzat be bai, mesedez. Eta jarri autobus zuzena oinatitik, aretxabaletara. Bai. Vale. Bueno, nire hiru kontzeptuak honeik. Finikitau zati hau. Orduan, Argi geratu zaizu, Bai, da. Julen, ze pentsa izan zuia gure kolaboratzaileari deketan baldin? Kolaboratzailea. Bai. Nor da gaurko kolaboratzailea? Ba, gure gaurko kolaboratzailea da Lara García, beraz. Salud! txalo bat Larari, etorteko gure plato maravilloso honetara. Bueno, kaixo, Lara. zer Lara moduz? García, zuok guztiokin. Kaixo. Ondo zer ekarri zu gaur preparauta guretako? Bueno, gaur ekarri... Txoi, Lara, lehenengo igual aurkeztu zure burezatik. Vale. Aurrekoan irati aurkeztu duen gure kolaboratzailea bat, orduan gure bigarren kolaboratzailea, Lara, esan gemen zure izena, baina, klaro, jenteak ez dut ezoketen, orduan lehenengo aurkeztu zure burua, mesedez. Ni Lara naz, 21 urte daukot, 19 esan binoen, pero bueno, ja... Beste bat, 17 urteekin geratu zana, eta... Bueno, Eta, bueno, ni arrasatekoa naz, eta nire guztetan jat, bueno, iratik atzo zan zauen beria, así que nire guztetan jat publizidade mundua. Hori da. interesgarri. Eta zer egiten duzu podcast honetan? Bueno, kredituak Bueno. irabazi? Kredituak irabazi, eta... Tarteko, noski. Gaur ekarri dutzuet dinamika bat, dala Bayer Personen dinamika. Oh. Eta, bueno, ze da Bayer Persona, batzuek ez dakit jakingo zuen, ez dakit ze ibil... Txoin. Hasi baino lehen. Zuetako norbait hartu behar da urrengo urtean komunikazio digitaleko ibilbidea. Hori da bigarren. Bai, Bai, bigarren. bigarrena. Nik. Oh, valiente. Nik dudia dekatu gaitik. Bai. Ez dakitz. Claro, eski gu hemen gauz hiru bigarren. Hori da. ibilbidekoa. Hau da bigarren ibilbidearen diktadura. Bultzatuko dugu bigarren ibilbidea, beti. Hori da, orduan urren urtean jakingo zuzedan, hobeto. Baina, bueno, Bayer pertsona bat da, zure produktua kontsumituko dauen pertsonan profila. Orduan nik ze esplikauko zuet. Bueno, azalduko zuet Bayer pertsona diferentiak unibertsitate untara etorriko zienak. Eta apur bat gure klasekideak eta kontuan hartuta, pues igual seguramente ingo ditut azalduko ditut perfil batzuk, seguramente ezagunak ingo batzuenak, eta seguramente izena jarriko zuen. Vale. Perfilendei. Venga. Orduan, Sin presiones, ezta? jarri batzuk. Eta, bueno, lehenko azaldengo, hau bestera, eta baina esango zut eta zuri baino zut beste bat. Orduan, zuek egiko dituzue titular batzuk, eta nik emungot, biografia bat edo lan apur bat. Orduan, zuek jarri bikotazue izena, nik azaldutako historia honi. Izena eta bizena? Ez, Ah, izena. Vale, Horretako vale. bat, Honetako vale. bat. Vale. Hemen dauzkat. Osea, listatik. Hori Vale, da, listako oso bat ondo. aukeratu biko zuen, nik azaldutako aia. Vale. Orduan, die, praktikoa, 0 kredito dituena, musikari Hori friki, gu gara. maketoa, mamua, pelota, zuzendaria edo kasetari frustratua. Danak ez ditut azalduko, baina, bueno, bolan daukutzu aukera gehiago. Vale. Vale. Ondo. Vale. Igual batzuk apro alduziak die, baina, bueno, hasiko naz azalten ez Lasai. begiratu papela. Lasai. Ezin trampa. Vale. Lehenengoa da, Beñat Madina Beitia. 19 urte, 3. mailan dau, eta urretxukua da. Eta dualian dabil, gu bezala. Vale.
Beinat denborarik gabe bizi da, eta hori islatzen du eta ufaka aritzen da. Azterketarik ez zegoelako sartu zen graduan, berari praktikotasuna gustatzen zaiolako berez. 10 lan dituela ematen du, beti 20 minutu berandu iristen da klasera, mailegu zerbitzuko 50 poltsekin. Mailegu zerbitzuan dagoenari 2 eguneko lana sortu ostean, materialak banaka erreserbatu dituelako. Baina lehenengo hilaran esortzen da guztion aurretik pasatzeko eta mundu guztia agurtzeko. Datozen irakasle den lagun egiten da, ez du inporta irakaslea zertaz hitz egiten ari den, bere lanen bizitzaren edo bikoteen inguruan hitz egiten bukatzen duela. Irakasleak galdetzen duen denaren erantzuna dauka. Ez ditu inoiz lanak entregatzen eta astean bitan ez da agertzen lana egin behar duelako. Bere talentua irakaslei lanen epeak luzatzeko eskaerak egitea eta hori lortzea da. Wow. Potente. A ber, zein esango zinuten dala, danetatik. Uste dut argi dabela, bastante errexak die danak, baina bueno, seguramente zuen buruan izenen badaukotze, baina bueno, hori Bizpairu egia esan da. Bueno, nik ordu dia Zeuen batzun klasean ez artean, dauzolakorik ala. Ez que pixkat de todo un poco de orduan, momentu batzutan bai etortze zaten ematen izena, baina beste batzutan Bueno, dana. dana ez. Estereotipoak... Bai, baina estela Baina bestela, hainbeste ez. Bueno, banik kasualea ez bai irakotizen. Baina ez dut esango, bai, nik ez dut iguala dakigula. Eta zu badakizu zeinan? Noski baietz. Vale. Genial. Zer, esan ningu zeinan gure ustez? Bakoitzak esateko. Nik ustet pelota, ez? Bai, nire pelota pentsatu. Neu praktikoa izan behar nun. A ber, praktikoa, baina pelota eraberian, Osea, Bueno, aipatu duzu guztion lagun egiten dela bai. Baita ere, irakasle irantzuten diela, no? Esan duzu. Bai, nik uste Vale. pelota. Vale, logikamente A bai. ber, nire superfan persona honeina. Osea, da plan, admira hoiken dut, barruan admira hoiken dut persona da plan. Buah, ze talentu dakozun, iteko hori, ez? Osea, te la suda danak, zu bizizera hor, zure estres, zera horren da. Vale, ziur nago pertsona berdinetaz ari. Bai. Baina da, plan, wow. Osea, esto se admira ikin olako persona. Osea, laugarren mailako imaginatzen dugu, no? Bai, gure kasun bai. Baina hau, Bai. nik uste estrapola daiteke edo zer mailetara eta are gehiago mailegu zerbitzukoak kenduta edo zein unibertsitatera. Bai. Orduan. bai. Bai, totalmente. Bueno, hasiko gare Ke guai, Lara. hurrengoa. A ver, hau da un poco, bueno. A ver, hurrengoa da Maider Ortiz, dauko 21 urte, 4. mailan dau, eta Elgoibarren bizi da. Eta dabil lanian mailegu zerbitzuan. Wow. Ekainean GBLA aurkeztu nahi du. Ez daki Strava erabiltzen eta ez da kirolaria. Bere amari eman dio erlojua, berak egin desan kirol. Gelako ordezkaria da eta Euspotera eta Gaztezulera aurkeztu da. Black Magiceko modulua egin du, ezer interesatzen ez zaion arren eta 90 euro ordaindu ditu masaje ikastaroan apuntatzeko. Hau bai argi dago. Gira, bai. Zero kreditu dituena, no? Zero kreditua konante. Claramente. Zaigu, baina bueno. Aprobetsatzen dugu esateko, zuek guztioi, entzule, etorkizuneko ikusentzunezko komunikatzaile ez utzi kredituak 4. mailerako, bestela podcast bat egiten bukatuko duzue. Orduan, Bueno, baina divertigarria da, Julen. noski, baina Eta- lan egin behar dugu be. Eta oso truko hona petuzot, zure amari mutia Strabako, osea... Ja, nik horienak pentsauta, baina ez da txarra, Ez que, claro, guraso kirola gisa baldin badagozu. Karo, amagako zuretxean ez dakite paseo bat emoten edo Bai, pilatesa mendizalea, egiten edo... Ez que ne kasuan ez da. Hmm? Liptika bat akabun etzian, baina ez da inor erabiltzen, orduan. Hombre, es que eliptiko horreia dia erropak jareteko Bai. tikak izaten dianak, Bai. ez, ja... Bai. Bizikleta, salan dausen bizikletak beti dia erropak jareteko. Osea, da pedaledun pertsero bat, orduan. Bai. Txakurrari jarri behar erlojua. Horrek bai egun gau la vuelta pila bat. Bueno, oza, hau da totalmente estan hain bihar. Vale, Gradu hontan. vale. Osea, hori da, hartu apuntiek zer ez ni behar. Noski, erlojua zure amari emotia oso ondo dago. Bai, hori beti aprobatu kredituan alde. Guk aldan eta kreditu geixen Hori da. lortzean alde gauz. Eta benetan interesaten jatzu, masaje tailerra jutea, jun. Eta mesedez, Jun. ikasi nola egiten dien masaje sentiak. Osea. Bai, gero geuri Zure bateko. etorkizuniko bikoteak asko eskertuko da, zeu masajeak egiten jakitea. Hori da.
Oita, bai egoten da yoga ingles, ez da olako gauza. Lo que Oh my dices. god, Egoten benetan. lehenengo mailan. Baina ze- Oin ez dau. Segatik inglesez. Ez dakit. Uste dut gu lehenengo mailan egon ginen egon zala. Baina, karo, oin ez da, uste dut egon zala. Kirol zerbitzua mundu bat da. Bere... Bueno, Bai. badau gure klasean olatzazu ez dakit da olako kredituan ze bat, orduan lehenengo mailan apuntu zen kreditu danak lortzera eta orduan osan euskal dantzak, ez dakiz zer dantzak iten, orduan, bueno, seguramente igual yoga inglesez behingo eben. Baina kreditu danako jaztan. Osea, atea zan kultura daneekin. Bai. Hor buruan sartuta. Ha. Gu ez bezala. Bueno, aurrela, Lara, venga. Aurrera, berroin urrengoa. Urrengoa da Eider López. 22 urte dauko, 4. mailan dago eta Bilbokoa da, baina arrasaten dauko pixua. Ta dualian dabil. Dana dualikoak ala. Pues suertia, Zerbetzeko. Aha. Bale, karrerako 4 urtetan zehar, 8 toki ezberdinetan egin du lan. Orio produkzioak EITB-n eroskin, mailagu zerbitzuan, tabernan, azetakan, arteban, multimedia zerbitzuan. Egin beharreko praktika orduak kuatriplikatu ditu. Inork ez daki nondik ateratzen duen denbora, baina gradua amaitzerakoan edozein doktorek baino lan esperientzia gehiago izango du. 1000 lan izan dituen arren, kostala kosta EITB-n lan egin nahi duen horietakoa da. Ez dakigu nola, baina 13 kreditu lortu ditu. Euspodera aurkeztu da, yoga ingelesez egin zuen, Erasmusean joan zen Belgikara eta Black Magicera apuntatu da nahi izan duelako. Unibertsitateko rekorra du. Hori gutxi balitz, LinkedIn oso eguneratuta dauka eta Wow. egunero publikatzen ditu bere jarduera aktiboaren berriak. Profil estelarra du. Estraban ere lehenengo postua dago muko rankinean. Pertsona hau da, increíble. Hori da. Joder. Segatik ez dau Superman listan, porque, bueno, edo Superwoman. Zein uste? Oin bai. A ver. Neulen txarto esan dut, baina oin bai. Praktikoa izan behar da. Praktikoa. Eta buru gogorra eta beste adjetiboa Eta asko. bada bolako gentia, Osea... Eta zeuek, zeure klasian. A ver. Ni puntu bate arte ba nahi. Osa, nik... Aquí Nik confesiones. aurreko urtean ez dakiz zein noan, baina punta honitzen danea, lortu noan, uste noan, lortuko noala 1000 kreditu, eta jauzan, eta maenakan hainbeste kreditu. Eta nire klaseko batzuk da esan zian, baina nezuk zein dezu ez lortzeko hainbeste kreditu danian basoz. Ai, eso me Baina- suena también. Osa, gurean justo berdina esan, nik uste gala biak kreditu bastante ditugunak 2. mailan egoteko. Egia da batzuk ez dutela ezer, baina beste batzuk ja uste eta duela 5 erdi. Ni 3 erdi oen dira. Horrek masaje tailerra ordaindu dutelako, osea, Una cosa da. Tal cual. Ordezkaixak ere asko etxego, Bai, bai. bai. Ordezkaixa izatiak, punto a favor. Bueno, la nik uste dut beste bindako denporia badakula, orduan. Venga. Vale. Bueno, akordau, seguramente honeitakoren bat, igual zuetakoren bat da, edo ez da. Bueno, hola baldin bada. Ikusiko. Pres gauz. Bota. Botakot, eskemendakot. A ber, urrengoa da Aitor Bengoa, 21 urte dauko, 3. mailakoa da eta Donostikoa da. Ez du lanik egiten eta justu egin zituen praktikak. Lehenengo mailan Aretxabaletan zuen pisua, baina inork ez du horren berri, ezen bertatik ateratzen. Aretxabaletan bizi zenean, klasera joatea produktiboa ez zela zioen, bere taldeikideak ez daude ainadoz. Eta orain Donostian bizi da. Oso urrun bizi denaren aitzakiarekin egiten dieuko klaseei. Ez ditu klaseko lanak egiten, baina Applek ateratako azken maka dauka eskuartean. Klasera joan den egun horietako batean, egiten duen gauza bakarra bere maka zabaldu eta norrek daki zer begiratzen aritzen da patio orduan etxera bueltatzen den arte. Egun horietan ere, kobasulo batetik atera balitz bezala etortzen da klasera. Ez da gelako argazkian agertzen, ez zelako enteratu. Momentuz duen helburu bakarra gradua bukatzea da. Bere talentua guztiagatik kexatzea eta zerbait egiten duenaren paripea egitea da. Lanak entregatzen saiatzen denean, model komplikatu egiten zaio eta ez ditu lanak entregatzen. Entregatzea lortzen duen horietan, 11 eta 59 entregatzen ditu. Bueno. A ber, ni hemen bin artean. Bai. Ni nago Ez? edo maketo. Edo mamua. Maketo. Edo bixak. Bai, bixak. Nik uste bisak izan behar Bixak. dela. Baina, Bat geixo. Maketoa. askoz gehiago da mamua. Mamua Mamua geixo. maketoa baino. Bai, bai. Hemen, Apur bat esagerabak, baina... bai. Hemen nik uste,
egin behar dela, ezberdintasun nagusia eta da, ala eta be, hau guztia esan da, gradua ateratzen dagoen jendia, eta gradua usten duen jendia. Ez dau puntu mediorik, edo dana bapatian aprobatzen dute, edo june egiten dira. Orduan, Hone dira, jolastu orduan geraketan dianak irakasleak inberba egiten, pues, dau peloti irakasleak inberba egiten, eta mamoa onduan atzeko jalan jazarretan bere makakin. Hola klaseko, errekroara fana horreti dauen estampien. baina oso reala da, errekroean etxera juteana. Bai, de repente motxileakin bajakin dana bedarreta eta esaten duzu. Bai, Olako asko do, segurian. Ez que do puntu bat esatezula jolas ordu aurretik juteza bedarreta eta eta gehatzen bage hemen. Ban buelta. Baina gauza bat da, pereza eta bedarretak daukan zulo beltza, eta beste gauza bat da, esatia, ze egiten nahi nazen, amen, orduan, ez dakit. Bai. Bueno, zelara, azkena? Bai, azkena. Venga. Vale, hau da Mikel Arana, 21 urte dauko, eta 4. mailan dau, Donostin bizi da eta Dualian dau. Ez daki bere bizitzarekin zer egingo duen, baina marketing digitalean apuntatu da zerbait berria probatzeagatik, 2. ibilbidean. After Effects bere lagunik onena da, baina azken aldian gorroto du. Estresatuta bizi da, baina beti dago prest bere kotxean jendea eramateko erruberaren bat zulatuta ez daukanean. Gainera, beti du zerbait kontatzeko. Egunero zerbait berria gertatzen zaiolako, ez basaio kotxea apurtu, eskaileretatik jauzi da. Trompeta jotzen du eta 50 musika talde ditu, egunero ensaiatzen du. Bere ordenagailua gutxienez 10 aldiz hiltzeko zorian egon den arren, ez du inoiz aldatuko. Beti du disko gogorra gainean. Eta, barkatu bestia da, ez dut esan baina outfita, UE Zinemako sudadera eta bakeruak. Hau da, Julen Iglesias. No. Bai. Musikari frikia. Baina musikari frikia bakarrik trompeta jotzen du alako, beste zerrez dozu esan, en plan, gafea jarri barko zenun, porque... Barra gafea. Bai, egisa da, osea... Egisa da After Effects zure lagunik onena dela, Julen? Ez dakit lagunik onena, baina bai, karrera hontan, urrunen eraman nauen edo zer gauza, izan da. Begira. Eta kotxeakin ze falta. Hemen irakasleen bat dago, nere gurpilak zulatzearen oso fana dala. Musu bat, Xabi, amendik, plan... Nola? Ez dauen berak zulatu. Bale. Aklaratu beharra daukat, ez dauen berak gurpila zulatu. Baina, bueno, kontatu nionean, asko barrekin zauen, orduan. Momentu hortatik, neu esaten diote... Neu ez dote oso... Ez naso no sineskorra. Baina, beno, karrera hontan pasa daizkianak, pizkat superstizioso bihurtu naute, orduan, kontu zibili eskailerekin. En general, universidade honetan. Hori da, eman dezakedan, konsejoik oberena. Baina, pizkat evidente egin duzu, ala. Ke guai, Lara, nire asko guzta, bixat, oso guai. Bai. Akordatu naiz nire gure klaseko jente asko egin bla. Bai. Egisa da pingo asko, pertsona asko ekarri dizkiatela burura. Bai. Osea, ez dakit, zuek bioi, baina... Bai, igual osoak ez, baina ezaguarri asko. Joder, zati batzuk. Ez que gure mailan mamu asko duz, eta orduan. Neri... Agertu eta bu. Maketo asko, bai, Asko. Maketo karekin ala zerekin. Zerekin. Asko. Eta hemen asko, Larak ez dunak eukiden pori egiteko, baina kasetari frustratua, me incluyo. Hori zeu zara, Jone. Eta gure tezatia, zenbat kasetari, gure tezatia, ez. Azierako lehenengo urtetan gauzen, jente danak zine zuzendari izatea gura ben, hemen badagoela. Hori da bestia. Un boom, danak zine zuzendari izatea gura bila. Edo argazkilariak. Zuen, lehenengo mehan inozuen olako kabletegi bat, eta... Guztak, gugalte hori ez, baina... A ber, Argazkilariarena bai. nik ikusietena izan zen aurreko mailan, leleko mailan, eukin ginen argazkilaritza, eta izan zen ez dakit zela, baina derrepente 10 kontu argazkilari, instako 10 kontu. Beuran argazkisak altzatu zeuenak. Hori izan daiteke, igual autoestima bere ganatu superatu. Bai. Erabili zeuen hortako. Baina aurten ez dakitxolako... Ez ez dugu horrelako modulo... Baina zuzendarixak ere gitxi, oso gitxi. Nik pare badakiz, baina argi dozenak. Baina zinegileak
Asko Igual ez. urteekin argiago geratu da. Gradu hau ez dala zinegintza egiteko, baizik eta komunikazioa egiteko. Zinegintzarako bakarrik. Bueno, zinegintza Hori gutxi da. emoten dalako, baina... Bueno, baina, ez, hombre, obviamente gradu honekin bakarrik ez duzu, ez dara zine zuzendera izango ez balde moduzu Ez da kasetari bakarrik. superprodukzio bat egiten. Horregatik Orduan, dauz zuzenketak, batetik zinegile frustratuak eta bestetik kasetari frustratuak. Baina, bueno, Bakoitzak gauza diferente. bai, zatik, kasetari frustrauak disfrutau du modulo batzutan, beste batzuk, osea... Bai, hori hola da, joko ziana. Osa, da kuriosua zela batzuk disfrutatzen modulo baten pilua eta hurrengokuan desastre, Bai, baina, karo, danetatik enbiar da, bai, Hori eta... da. Baina baita esan dugun lehen taldea. Osea, Bai. taldeak nekatzen du asko batzutan, eta bestetan iten du errestu pila. Bai, inguruan dakasun jendiak asko etxegu, eta maila hon bat tokatziak ere asko etxegu. Gisa da bai, baldin badokazu motibatzen zaitun proiektu eta motibatzen zaizun taldea, bingo. Ja. Bai. Eta baldin bazauze txarto eta txarto, noski, miseria, baina danetaik egon bar da. Eta zeuek, zein zari, zein kategorietan jausten zaitezuek? Ez que ni de todo un poco, Ez que Ni bai. Hane, niu zeuri ikusten zaitut pizka bat praktikoaena. Praktikoa- Danetan sartzen dana. bai, ez que Izan zaitezke. ni sartzen nahi danian, eta eraberian inunez, osea, ez que noi danian ta inunez. Sentitzet, Asako. beti onbiar nahi mugitzen, ez que ezin nahi ongeldik inoiz. Hiperaktiboa falta zaigu. Bai, hori falta da, Hiperaktiboa, nik uste dut hori falta dela. Baina eske sartzen nahi danian, eta gero enai eiatzen leku batzuta, eta orduan bajoiak ematea izela enai eiau, baina bueno, Ba, ni... beti ezin da. Zuzendari, eska ber, segun batzutan, gorko batzutan agintzen dut igual asko. En plan, Bai, taldeak, Iker, ez badiate, en plan, ez bago rollo ona, jarri behar da firme. Ba, hori ni baiten naiz. Agobiatzen ez, porque batzutan ez dugu aterako lana. Diktadorea, me comentan. Momentu Baina- batzutan biharra da diktadorea. Bai, noski, osea, dena ezin dia barreak izan. batzutan horreitxik ateatzen da lan. Bai, ostalera kontrago Egia bigu. da. Venga. Horregatik. Osea, bai. Eta gero maketa, ber. Enaiz oso, batzu daude oso heavy, baina, bueno, Ez batzuk du. A ver, atea telefonoa. a ber. Baina, esan nahi dut, batzuak ate iPhone, Mac, dakize. Ja. Bai. Bueno, publizitatea ikutxien ez egiten ez baduzu, libratzen zara. Eta ez zara kasetari frustraua. Eske zuzendaria bezala, Ez que nik ikusten dut EITB-ko pantalla horrian guruzula egon apur bat edo ez. pixkat. Piskat, ja, ni bai, lasai, osea hemen. Irati bai. Bueno, argi dagona, nik uste, dala, batetik denbora daukazuela erabakitzeko nondik jun eta zer egin, geuk ere, hemen gauzela hitz egiten, como si ya nos hubiésemos pasado la vida, baina oraindik bide oso luze daukagu horretik. Eta argi geratu dana be, da, mengo kampuseko fauna kuriosoa geratu dala. Orduan, Ane, Iker, eskerrik asko bioi, Zeuei. gaurkoan gurekin aritzeagatik. Eta ziur nago, bueno, batetik, ondo ibiliko zaetela. Lehenengo eta bigarren mailan oso posik baldin bazaudete, hirugarren eta laugarren mailan, eske zeuen saltzan egongo zaete. Bai, hirugarrena maravillosoa. Bai. Bai. Osea, ja azten dira gauzak espezifikoak eta hasieran esango zenukena, ai, neu, hau, igual pizkat interesatzen zaiteitia, hor ja, azten gara, ezta? Jo, ba, Eiten, eta, bueno, normala dala, topiko batzutan jaustea, baina ziur nago, larak asko exagerau egin ditula. Momentuz, gure partez, hau izan da dana kapitulu honetan, urrengo kapituluan, jarraituko dugu pizka bat ikasle bizitzai buruz, baina zentratuko gara kanpoko ikasle bizitzan. Eta zen nolako juergak montatzen dirane amendik, erretziki baten. Orduan, gizue, urrengo kapituluko gaia interesatzen baizu, hortze egon gorar. Eta eskerrik asko. Eta eskerrik asko. Hori da. Eskerrik asko kolaboratzaile eta gonbidatu muxu handi bat, denei, eta hurrengo kapitulura arte. Aio! Topa! Agur. Agur!